Ohikoa ez den arren, Euskal Herriko musika estenan badira beltzargabeltzak. Ibilbedi taldea horietako bat da. Nafarroako Irunberri herrira etorria gaurkoan musika zuzenean telebista saioa. Taldeak bertan duen txegu lokala eta bertan egin dugu hitzordua taldeko boskideekin. Gaur gurean, Ibilbedi. Eta bidea ederra izatea, duzun ustezko ziurtasuna, begietan ez da ikusten. Ibilbedi taldearen sorrera azkarra izan zen. 2018an batu zen taldea eta hilabete gutxira argitaratu zen lehen diskoa. Bagenekien talde bat egin nahi genuela eta taldea osatua zegoen. Eta ezagik, nik behintzat, eta uste dut denok bagenuela nahiko argi, nahi genuela taldea egin disko batekin. Hau da, hasieratik disko bat aurkeztu eta gure kantuak aurkeztu. Orduan, izan zen nahiko prozesu azkarra, oso naturala eta diskoak ere badu hortik, ez? Ezagik, momentu horretan nik uste Ibilbedi hori zela, eta buelta handirik eman gabe, aurrera egin genuen horrekin. Eta gero ikasi genuen talde bezala. Osa, nik ikuste dut aldi berean, hemendik ikusita, bai ikusten dudala, gogo handia zerbait egiteko, eta ideiak eta prestutasuna eta dena, baina aldi berean kaos pixka bat ere bai. Osa, egin nuen eta orduan, igual pazientziarik gabe edo egin genuen aurrera. Bai, osa, ez genuen asko jokatu buruarekin, igual izan zen momentuan nahi genuen hori atera eta justo garaian Ametsek eta Biok, orain ere, baina Ametsek eta Biok idatzi genituen letrak, eta pixkat egoera zail batean geunden edo, eta nahi genuen hori kanporatu. Orduan atera zen oso... Eske urtarrian elkartu ginen ensaiatzera eta martxoan ja grabatu genuen diska. Osea, eske... Osa, kantuak eginak zeuden aurretik, baina ez oso osatuak eta izan zen... Eta nik adibidez, elkartu ginen bostok elkartu ginen lehenengo egunetik, kontzertuak hasi bitarte edo disua grabatu arte, badut totalmente ezabatua. Osea, niretzako Ibilbediren bidea hasi zen gehiago kontzertuekin hasi ginenean. Eta ere horra hasi ginelako ere elkar ezagutzen. Ibai eta Amets batu ziren lehen, Areta gehitu zen ondoren. Eta Eder eta Javierren sarrerarekin osatu zen boskotea. Bai, osea, nik Ibairekin beti izan dut harreman ona, lehen jo genuen, orduan Bulgarerekin. Eta behin etorri zen eta esan zuen, baditut bi lagun, talde bat sortu nahi dugu, biolina eta saxofoia. Mezkla oso arraroa zena. Eta baino probatu nahi zuela, eta esan zuen, eta ni baietz, niri berdin zait. Osa, azkenean gustatu zitzaidan, geratu ginen, gustatu zitzaidan, eta ikusi nuen, nola, aurrera joan zezakela, ez dakit. Bueno, nik ezagutu nituen Amets, Ibai eta Areta institutoan, gero ere kontserbatorioan ikasi genuen elkar, eta Ibairekin txarangan ibil nintzen urte batez, eta danborra detan ginela, esan komentatu zidan proiektu bat zuela eta bateri jolea joan zela. Eta deitu ninduen eta gustora hartu nuen ideia. Nik ikusten nuen eta zurekin komentatu nuen garaian. Nik behar nuela kantuak egin eta grabatu, nonbait izateko, ez galtzeko kantu horiek. Eta gero igual taldeak ez zuen funtzionatzen edo, ez? Pixkat hor geunden ere, eta funtzionatu zuen eta aurrera egin genuen. Musikalki pop giro goxoetan kokatzen da banda. Ez dituzte etiketak maite, baina ez diote muzin egiten ere. Azteko, oroitzen dut, duela egun batzuk, Ametsek eta Biok izan genuen elkarrizketa bat, esaten genuela, beti galdera hauen inguruan, guk adibidez ez dugula behar hau kokatzeko, esan nahi dut, guk ere ez dakigu askotan. Baina ez dakigu gurea, baina ez dakigu ere besteena, nik ere ez dakit oso txarra naiz, jakiten oso argia baldin bada, bai, baina horreko esaten genuen, Silvia Pérez Cruz, da guretzat superreferente bat pertsonalki, baina ez dakit esaten zer egiten duen.
osea, niri batzutan galdetzen diatenean, eta ze musika mota egiten duzue? Igual ez dute kokatzen etiketekin eta esan dut, bueno, musika nahiko lasaia, poparen inguruan mugitzen dena, nirola gustatzen zaizkit gehiago etiketa pixkat handiagoak. Joan gaitezke, ama bezalako kantu oso lasai eta popero batetik, batean gero bide zuzena egitera, osea ez dutela elkarrekin asko ikustekorik, eta gero beste gauza asko. Orduan, popa niri gustatzen zait hartzea, orokorra bezala, ez? Eta hor barruan sartzen aldiren gauza pila bat. Poparekin ikuste gertatzen dena dela, badirudi etiketa hori ez duela balio, osea ez dela inhandia, ez dela inimportantea zerbait definitzeko. Orduan beti sartzen dira bigarren hitz horiek, ez? Pop folk edo pop rock edo pop punk edo, bueno, ez dakit, badirudi gutxiesten duela pop hitzak, ez? Orduan pixkat horren aldarria, eta uste dut badirela euskal talde, nire ustez geroz eta gehiago popa egiten dutenak, jendeak sartzen dituela beste etiketa batzuetan, eta ez dakit hori. Batzuetan ematen du beldurra esatea bakarrik pop artista bat zarela. Baina, liberean nik uste hori ere badela oso esparru zabala denean, horrekin igual jendearen dako ez delako informazio nahikoa, edo ez dakit nola esan. Bai, baina aldi berean iruditzen zait jende askorentzat popa hori da, aurreiritziak daude eta popa dagoela hemen, baina pop folka dagoela pixkat goitik edo pop rocka dagoela pixkat goitik. Definituagoa da. Bai, ez dakit, igual hortik da. Eta gero ere folkarena, nik egiten ditudanak egingo banitu beste musika tresna batekin, folk hori nik uste dut guztiz ezabatua geratuko litzakela. Orduan, baina, bueno. Zakotz lehioa bero Ibilbedi talderen musika entzutean, ohiko rock formazioa topatzen da lehenik. Bateria, baxua eta gitarra. Eta tresna horiekin batera, teklatuak, saxoa eta bibolina. Izan digute... Lehenengo kontzertuetan izan zen galdera hori, bota zenuen zuk uste dut ea norbaitek galdera bat zuen eta galdetu ziguten ea formazioa bilatua izan zen, ala horrela sortatu zen. Eta hori, nahi genuen talde bat egin, lagunak ginelako. Ez genuen ez planteatu igual ez zirela musika tresna oso normalak elkartzen. Gero izan direla. Zaila da ere, Bai. Zaila da, eta gozatutan igual ez dakit egiten du zerbait eta ez du gehiagik funtzionatzen, eta orduan, atzera egin behar da pixka bat. Baina hori kontua da lagunak ginela, Aretak jotzen zuen biolina, nik saxoa, hori da dagoena, eta orduan sortuko dugu, edo lan eginen dugunarekin. Eta bai, horrek ematen dio, ez dakit izaera puntu bat. Nik uste, polita dela instrumentuen zera hau, ze askotan sortzen dira gauzak instrumentu horietatik. Eta ni oso ohituta nengoen aurretik gauzak gitarratik sortzeko, eta gero gitarrari basea egitea eta base horren gainean ahotsa sartzea, baina azken abestiekin, behintzat azken diskoko abestiekin, kantu bakoitza sortu da modu ezberdinean. Eta nik uste hori dela ere berezia eta ematen diola kantuari berezitasun bat. Gehienetan horrela sortzen da, gitarratik, pianotik ere sortu dira kantu desente diskoan, melodietatik ere, ahotsetatik, bai, guzti izan dela hortik. Bueno, eske nire ustez hori da gure funtzioa da hori, ez? Hori egin behar dugu, ez dakit nola esan, basua edo bateria, elkar joan... Zitu behar, ez dugu ezer berezirik egin behar, baizik eta hor egon, eta hori, ez dakit. Ni nabaritzen dut askotan, agian basua nik asko entzuten dut. Orduan da nola,
kentzen badiozu, ez du gaizki sonatzen, baina zerbait falta da, ez? Eta nik uste interesgarria dela ere zuen kasuan, ni oroitzen nintzen hasieran banuen pop talde baten irudia, eta hau ebi esaten duen, zari zarete egiten, hau ez da nire buruan dagoena, baina justo horrek egiten du interesgarri. Eta, adibidez ederrekin askotan komentatu dugu. Beti esaten dugu bai, ni ez naizela bateria, baizik eta beti ikasi dut perkusio klasikoa. Claro. Eta horregatik ere proiektua izan zen niretzat berezia eta... Nik ere ikusten dut, esaten duzuena, ez zaretela luzitzen, baina baduzue hor zerbait, baduzu ikutu bat nik beste talde batzuetan ikusten ez dudana. Eta gu ere hor gainean egoteko oso segurtasun handia ematen dutela, nintzen niri. Bada zerbait, badakit kontzertu batean, zerbait pasatzen baldin bada izan dela nire kulpa. Seguro hauena ez dela, hori fijo. Ibai eta Amets dira taldeko abeslariak. Aretak azpiahotsak egiten ditu ere. Kantua nor konposatu, berak darama ahots nagusia. Aurreko diskoarekin ez genuen lanketa hori egin, eta natural atera zen nik abestu behar nuela, eta aurrera horrekin. Baina honetan bai izan dela pixkat letren arabera, ez? Eta orokorrean. Bai, bada kantu bat, justo hori, elorerik gabe, bai nik idatzean eta Ibai kantatzen duena, baina ikusten dut desberdintasun bat adibidez egurrezko eskuotan kantuaren eta beste honen artean. Ez dakit, igual idatzitakoa oso pertsona baldin bada, kostatzen zait beste pertsona batek kantatzea hori, edo ez dakit, da gero ere hori, igual kantu bat sortzen baldin baduzu zuk, Ibaik adibidez, bere gitarrarekin, kantua sortzen du berarentzat erosoa den leku batean, berak eginen dituzken saltoekin edo, eta horrela funtzionatzen du kantuak. Bai, nik uste melodien kontu bat dela. Zuk diskonetan kantatzen duzu, zuk asmatu dituzun melodiak, edo zuri atera zaizkizun melodiak, eta nik kantatzen ditut niri atera zaizkidanak. Aurreko diskoarekin ere horrela izan zen, letra batzuk ere zureak ziren, baina melodiak nik egin nituen edo, orduan nik uste horren arabera izan dela. Eta batzutan ere naturala dena probatzen dugu eta ez da ongi ateratzen. Orduan horrela jo behar duzu praktikotasuna. Ahotsetan lan handia dagoela somatzen da. Ahots ezberdinen arteko jolas ugari daude, azpiahotsak eta tartean autotunearen presentzia pasarte batzuetan. Beti direla ongi etorriak ideia berriak edo aportazio berriak, beti batzen dut autotunearena izan zen niretzat, edo nik horla dut buruan, berak ez, baina nik bai, Ibairen buru gorkeria bat, etorri zen eta joder, eski egin nahi dut kantu bat autotunearekin. Eta egia esan, ni hasieran egon nintzen pixkat, eman zian pixkat hola ez dakit atzera bezala. Baina gero ikusi dugu ere hori landuta, hau kendu, hau gehitu, hau onaino eta neurtuta. Nahiko demokratikoak gara, ideia guztiak ongi etorriak dira eta behintzat behin probatzen dira. Bai. Ez zaio ez esaten zerbaiti hola hasieratik. Askotan jotzen dugu hemen Euskal Herrian, edo behintzat nire iritzia da eta nik horrela ikusten dut. Baina nolabait gauza batzuk ezin direla egin, ez? Eta ezin dira egin eta hori euskaraz egiten baduzu ez da benetakoa edo ez... Bertakoa, ez da bertakoa. Ez da bertakoa hori da, orduan ikasi behar dugu eta uste dut ari garela horretan, ikasi behar dugu gaur egun ditugun tresna guztiei nahi diogun erabilera ematen aldiegula. Orduan, autotunaren kasua izan daiteke, azken aldian gehien mugitu den zera bat, ez? Gehien entzun dugun bitxikeri bat, baina aldi berean ja ez da arraroa. Eta Salbak egin zigun disko kritika argian eta esaten zuen bukaeran. Kasu, ez dakit nola esaten zuen, baina kritikariei eta edo kazetariei kasu, ja autotuna ez da zerbait berria. Orduan ja pixkat iruditzen zait ari garela bide horretan, ez? Eta garai batean pentsatzen dute gitarrarendako pedalak izan zirena, gaur egun autotuna izan daiteke, edo bihar izan daiteke ez dakit zer. Egurrezko eskuetan kantuan esaterako Amets da ahots nagusia.
Kantuan Anari musikariaren ahots entzun daiteke ere, bi abeslarien artean melodia ederrak sortuz. Konfinamendu garaiko kantu bat da, hor etxean nahiko isolaturik egin nuena. Egin hasierako ideia hori, gero guztiok jantzi genuen. Eta egia esan, galdetu zan didate noizbait. Nola erabakitze duzu zer kantatuko duen berak edo... Eta hau, flipada bat da, baina nik hori idatzi nuenean, haren nintzen idazten, pentsatuz hau Anarik kantatu behar du. Osea, hori zen hasierako ideia, etzen izan, badukat kantu hau, eta aber nork kolaboratzen aldu, eta zer kantatzen aldu. Ez, hasiera batetik izan zen, osea, hori idatzia zegoen berak kantatzeko. Por supuesto, kontatzen nuen, gero berak ezin baldin bazuen, ez bazuen nahi, dena delakoa, hori kenduko nuela, baina bezala espreski zerbait berak kantatzeko. Eta esan nuen, ze galtzen dut idazten baldin badiot. Orduan mezu bat idatzi eta segituan erantzun zuen oso pozik eginen zuela. Eta ordutik harremanetan egon ginen, eta urte bukaeran edo hori izan zen diskoa bukatzeko falta zitzaiguna, kolaborazioa. Eta abenduaren bukaeran edo, grabatu genuen, eta listo, oso pozik. Ez nazazu kanta inori, ez nazazu kanta inori. Beltxarga beltza diskoa taldearen entsegu lokalean grabatzen da. Soinu teknikari lanetan taldeko kide den Ibai aritu delarik. Nik uste taldearentzat abantaila dena eta niretzat pertsonalki igualez, da denbora asko dugula eta lasai gaudela denbora kontuarekin. Eta aldi berean buelta gehiegi ematen diziozu buruari. Eta ez dakizu ongi noiz bukatu diskoa eta noiz esan, ja bukatu da diskoa. Hau da dagoena eta aurrera honekin. Baina nik uste alde honek irabazten dietela alde txarrei, eta ez dakit, nik uste izan dela esperientzia oso positiboa. Nik oroitzen naiz, bakarra gauza bat, oroitzen naiz aretari idatzen niola behin. Ez ez gustatzen hau, baina naiz hau sartzen Ibairi esatera, beraz naizen berriz joan eta grabatu. Nik zuk esan duzu, denboraldetik malgutasuna izateak eraman gaituela gauza, zuretzako igual ez da inonak, baina guretzako bai. Baina ez bakarrik denbora, baizik eta ere konfidantzazko batekin grabatzeak ere bai proposamenetan, bai mila gauzetan ere nik uste dut ekarri duela gauza oso onak. Gela zaindu gabeko egunak, gordetzean pilatu oizaizkiunak, ohea bete ondotik barre eta bizarrez, kasu estaliko duzu erretako lorez, ohartu orduko. Euskal Herriko zuzeneko musika eszena anitza bezain koloretsua da. Ibilbedik ere topatu du bere lekua egoera zail honetan. Ibilbedi sortu zenean nik ikusten nuen behintzat taldea leku batzuetan, toki jakin batzuetan, ez dakit taberna txikiak, gaztetxeak, lekuola itxiak eta txikiagoak. Eta orain pixkat aldatu da egoera eta horrekin ere taldea ikusteko modua ere. Nire orain normalena iruditzen zait ibilbedi ikustea, osea, eszenatokitik jendea eserita ikustea, ez? Aipatzen dugu justo pandemiaren egoera ez dela inorendako erosoa, baina justo gure taldearendako ere ez dela kriston putada beste talde batendako izan daiteken bezala. Gure publikoa da 40 pertsona eserita. Eta ez da arazo bat edo ez dakit, zentzu horretan zortea izan dugula behintzat. Edo publikoa ere aldatzen da eta jendea ohitzen da olako kontzertuak ikustera
Txosna batean. txosnetan edo gaztetxetan edo historikoki igual pixkat makarragoak izan diren toki batzuetan. Hori izan daiteke ere polita litzateke, nik uste. Bai, nik, bakoitzak entzun dezala nahi duen moduan, baina egia da kontzertuetan eskertzen dugula, ikusten dugunean publikoa dagoela arretaz, bai, gurekin kontaktuan dagoela. Bai, asko eskertzen da egia esan. Bai dela igual musika mota bat behar duena publikoaren ez dakit nola esan, isiltasuna edo bai guri behintzat transmititzeko lasaitasun bat. Zuzeneko emanaldietan murgildua da banda egun. Beti ere, entsegu lokaleko lanak antzi gabe. Bidea egitea eta bidean gozatzea dut helburu nagusia. Bai, bueno, diskoa hori biniloan eta zedean atera dugu, ari gara pixkat gure kabuz ere denda onlinea edo kudeatzen, Bandcamp bidez egiten ditugu bidalketak eta. Eta, ez dakit, nik espero nituen baino kontzertu gehiago ditugula esanen nuke. Ez genekien oso ongi nola funtzionatuko zuen diskoak, eta... Eta egia esan, ez genuen ere hortan pentsatu edo behintzat nik. Bai, jendeari gustatuko zaio, ideia hori bai, baina ez dituko gaituzte edo izan ditugu kontzertuak, behintzat nien nintzen horretara iritsi. Ezakit, eta hemendik aurrera hori kontzertuak eman eta nik behintzat ezakit. Kantuak egin eta... Eta ibilbedi. Bai, ez dugu ere hola helburu oso... Eta orain arte horrela ibili gara eta ongi atera da, hasi que... Hemendik urte batera igual esaten dugu, venga, 3. diskoa, horretara. Baina pixkat hola gauzak etorra daitezela eta... Bai, eta bidearekin disfrutatzea eta etortzen den guztia ongi etorria. Eskerrak bideari Ta